Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldean guztioi eta ongi etorriak Xaloa telebistara egunez egun Iruin herriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue. Gaur osteguna dugu, uztailak 20. Arratsaldean zuri ere, Ainhoa. Arratsaldean Larraitz. Zer moduz hasi duzu gaurko eguna? Ondo interesgarria. Bai. Bai. Interesgarria da gaurko elkarrizketa? Bai. Patxi Hartze eta Felix Urra izango ditugu hemen, eta dira Nafarroako Mus Federazioaren batzordekoak. Eta beraz, imaginatzen dugu musa asko gustatuko zaiela, ez? Bai, hori da. Gainera opari bat utzi digut eta guzti? Bai, gu jolasteko. Osongi, beraz eskertu beharra, ez? Hori da, bai. Osongi, mus kontuak alde batera utzita, gaurkoan San Ferminekin aurrera eginen dugu, izan ere gaurkoan bigarren elkarrizketan Anima Naturalis, odoligabeko San Ferminen inguruko elkarrizketa izanen dugu, eta gaurkoan ostegunero bezala zaratak tartean saritik. Az gaitezen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1807 urtean, Robert Fulton ingeniariak berak asmatutako larrunontziaren lehendabiziko froga egin zuen New Yorkeko portuan. Era berean, 1900 urtean, Ferdinand von Zeppelin kondeak izen berbereko garraioan bidaiatu izandako lehendabiziko pertsonan bihurtu zen. 1969an, Apollo 11 misioiko Eagle moduloak ilargian lurreratu zen. 5 ordu eta erdi geroago, Neil Armstrong eta Edwin E. Aldrin ilargia zapaldutako lehendabiziko izakietan bihurtu ziren. 1976an, Viking bat ontzi espazialak Marten lurreratutako lehendabiziko garraioa izan zen. Ikus ditzagun gaurko lerroburu nagusiak Aitziberren eskutik. Arratsaldeon Larraitz, arratsaldeon Ainhoa, hauexe dira gaurko egunak utzizkigun lerroburuak. Eta gaurko albisteekin hasteko, Espainiako kontu auzitegia berriz ere txosten eske ez dagokion eskumen bat hartu nahian. Oraingoan Nafarroako gobernuari egin dion eskaeran, 2014 urtetik aurrerako datu ekonomikoen txostenak eskatu dizkio. Kontu publikoen ikuskaritza egin nahi du, baina Nafarroan eskumen hori kontuen ganberarena da. Bertzalde, Nafarroako gobernuak azkenik 51 milioi euro ordaindu behar ditu garraioaren hiriarengatik. Epai judizial guztiak arrazoia eman die 3. eta 4. faseko lursailen jabeei. Eta Lufthansa konpainia alemaniarrak Iruña eta Frankfurt lotuko ditu azaroatik aurrera. Azaroaren 6tik aurrera beraz, 8 hegaldi izango dira astean. Nafarroako gobernuak eta konpainia alemaniarrak adierazi dute airebide berri batek lotuko dituela bi hiriak. Zabalguneko merkatuko 5 saltoki eta Ermitagainako merkatuko 4 saltoki enkantean jartzeko deialdi eginda. Proposamenak Komi Iruñan aurkeztu daitezke irailaren 15 arte. Eta aurrera jarraituz albistekin Arresietako jaialdi abuztuaren 3tik 23 eginen da eta guztira 30 bat ekitaldi bilduko ditu. Honez gain, udako programazio osatzeko zine emanaldiak eta kontzertuak egingo dira auzoetan. Eta Burlatako txupinazoa nork piztuko duen aukeratzeko prozedura abian da abuztuaren 2 arte proposamena Burlatako lagunek eta talde desberdinek egin dituzte. Eta albistekin bukatzeko zinema kontuak ditugu berri. Aitor Arregik eta Jon Garañok zuzendutako Handia filma udazkenean iritsiko da zinema aretoetara. Eskerrik asko Aitziber Iturria eguneko lerroburu nagusien berri emateagatik egunkarietako azalekin aurrera eginen dugu. Lehenik eta behin Diario de Navarra egunkariko lerroburu nagusia gaurkoan hauxe dio, azaroaren 6tik aurrera, astean 4 hegaldi egonen dira Iruñetik Frankfurtera. Lufthansa konpainiaren hegaldiak izanen dira, astelenean, asteazkenean, ostiralean eta igandean. Alemaniako hirian nazioarteko helmugekin loturak egiteko aukera egonen da. Gaurko protagonista argazki nagusian Iruñeko kale bat daukagu. Iruña obretan trafikoagatik, trafiko birmoldaketa eginen da Zabalguneko kale batzuetan.
Eta bukatzeko, albiste bat nabarmenduko dugu, Guardia Zibilak Miguel Blesak bere burua hiltzeko asmoa zuelaren susmoa dauka. Aurrera egin dezagun Diario Noticias egunkariarekin. Lerroburu nagusia kantzeko kontuak Nafarroak lau hegaldi astean izanen ditu azarotik aurrera Frankfurtera. Dagoeneko txartelak erosi daitezke eta noengo aireportuko zuzendariak adierazi du dena prest daukatela hegaldi berri hauek aurrera eraman ahal izateko. Gaurko argazkiko protagonista Herriberri herria dugu, Herriberri antzerkigunea, bihar hasiko da 18. jaialdiaren edizioa, Alfredo Sanzolen La Ternura obrarekin. Gazteluaren ondoan jarri duten eszenatokia ikusi dezakegu argazki nagusian. Kontu gehiago Diario Noticias egunkarian, kontuen auzitegiaren eskakizunak ez ditu onartu, parlamentuak eta bukatzeko 18 milioi Nafarroako errepideak hobetzeko. Bestelako kontua Gara egunkariko azalean, Lerroburu nagusia hauxe dio maiatzean iragarri zutena, baino 119 milioi handiagoa izanen da kupoa. Argazkian negoziazioaren momentu bat ikusi dezakegu gaurko azalean, Gara egunkarian, bestalde albiste gehiago gaurko azalean, Derio nekazarien topagune bihurtu da eta horren inguruko erreportaia dakarte gaurkoan azalean, Blesa bukaera dramatikoa ekonomia iruzurrarentzat, bestalde festa kontuak aste nagusi pirata arriskuan lakoak eskatutako tasengatik eta bukatzeko Rabatek Sahararren aurkako zigorrak berretsi ditu. Eta bestelako gaiak gaurko berria egunkarian, Lerroburu nagusian eta argazki handi batez lagunduta, bizi guztiko kartzela zigorrak Gedeim Izikeko akusatuentzat atxilo hartu zituzten 22 ekintzaileri gutxienez 4 urteko eta gehienez bizi guztiko zigorrak ezarri dizkie Marokoko justiziak. 11 polizia hiltzea egotzita eta Saharako irudi bat ikusi dezakegu azalaren zati handi batean. Bestalde, lerroburu txikiago batean, lan gatazkak gogortu direla eta enplegua kalitatea galdu duela ohartarazi du LHKak. Eta bukatzeko Donostiako piratek eta Gasteizeko txosnek prest dauzkate egitarauak. Joan gaitezen Euskal Herri Irratiko lagunen agerkarira. 3 albiste nabarmentzekoak, batetik Espainiako kontu auzitegia berriz ere txosteneske ez dagokion eskumen bat hartu nahian. Bestalde, Iruña Frankfurt hegaldiak azarotik izanen direla aipatzen digute eta bukatzeko atzoko albiste batekin amaituko dugu Miguel Laparraren adierazpen batzuekin, gizarte kohesionatu bat sortzen ari gara eskubide sozialak ziurtatuz. Orain ezagutu dezagun aste honetako eta hilabete honetako agenda. Gaur, zinema zikloa, Rooftop Cinema. Baluarteko terrazan El Profesor Chiflado pelikula ikusteko aukera izanen da, sarrera 6 euro. Gaur ere, Uztailako gehi, Parrokos musika taldearen kontzertua egonen da, Iruñako zaldi txuriaren txokoan arratsaldeko 8:00. Abuztuaren 8 arte, astelehenetik ostiralera, San Ferminen inguruko argazki erakusketa izanen da Kondestable jauregian, arratsaldeko 5:00. Abuztuaren 18 arte, astelehenetik ostiralera, arratsaldeko 9:00 arte, bestetan emakumeen papera aztertzen duen erakusketa egonen da. Abuztuako 31 arte, udako zinema ziklo batez disfrutatzeko aukera izanen da Golem Yamaguchi zinemetan, sarrera 5 euro. Abuztuaren 18 arte, San Ferminetako kartelen lehiaketan parte hartu izan duten 24 kartel ikusteko aukera izanen da Kondestable jauregian. Ostiralean, Uztailako 21, Villa Viciosa de Helado pelikula eskainiko da Burlatako kulturetxeko plazan, doako sarrera. Abuztuaren 30 arte, Eugiko arma lantegi zarra ezagutzeko bisita gidatuak eskaintzen dira. Ordutegia asteazken guztiak 11:00 eta igande guztiak 10:30. Aldez aurretik erreserbatu behar da eta doako sarrera dauka. Datorren asteko ostiralean, Uztailako 28, euskarazko pelikula eskainiko da Burlatako kulturetxean,
doako sarrera. Ezagutu dezagun Iruñe herriko udaletxetako berriak Larraitzen eskutik. Uztailak 20 dugu gaurkoan ostegune, ikus dezagun zenelako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñe herrian. Iruñarekin hasiko gara egunero bezala Harresietako jaialdia abuztuaren 3-tik 23-ra egingo da eta 30 bat ekitaldi bilduko ditu zirkua, musika, dantza, bisita gidatuak eta kandelak ardatz hartzen dituzten kaleko ikuskizunak tartean. Udako programazioa osatzeko zinemanaldiak eta kontzertuak eginen dira auzoetan udalaren eta Zibibox sarearen eskutik. Bestalde, Zabalguneko merkatuko 5 saltoki eta Ermitagainako merkatuko 4 saltoki enkantean jartzeko deialdia eginda. Proposamenak Komiruñan aurkeztu daitezke irailaren 15 bitartean. Gaztediaren etxeak abuztuan antolatu dituen ikastaro eta informatika tailerretan izen emateko leku libreak oraindik daude, Gaztediaren etxean eman daiteke izena. Eta Sanferminetako aplikazioak 6.526 jaitsiera berri izan ditu aurten, egitaragua ikusi eta erraldoien ibilbidea kontsultatu zen gehien bat. Eta gazte jarduerak antolatzeko laguntzak banatuko ditu Iruñeko udalak irailaren 30 arte aurkeztu daitezke eskabideak. Uharterekin aurrera eginen dugu lehenik eta behin ostegunero bezala. Uharteko jaietako txupinaza jaurtiko duen pertsona aukeratzeko bozkaketa eginen da, uztailaren 17-tik 31-ra udal web orrialdean. Uharteko aurreskolei dagokionez, azken tokiak utxik ekainak 26-tik aurrera, irekita egongo da preinskripzio epea hurrengo kurtsoari begira 2017-18an. Eta Uharteko liburutegiari dagokionez uztailak 24ean itxita egongo da. Eta bukatzeko joan gaitezen Oltzako zendea aldera, Inpedantzia taldearen kontzertua izanen da uztailak 22 larunbatean, arratsaldeko 8:30 Aratzuriko igerilekuetan. Bestalde, San Andres errotara ateraldia izanen da, 6-12 urteko gazteentzat zuzendua, abuztuak 16 gazteleraz izango da eta abuztuak 17 euskaraz izena emateko azken eguna abuztuak 5 igerilekuan. Irteera igerilekutik izanen da goizeko 9:00 eta etorrera ordubietan. Bestalde, antzerkia euskaraz gehi txokolate jatea izanen da Aratzuriko igerilekuetan abuztuak 17 arratsaldeko 7:30. Eta aurrentzako jolastailerrak euskaraz izanen dira 5 eta 12 urteko aurrentzat Aratzuriko igerilekuetan asteazkenetan 4:30-tik 6:30-etara. Udalerrietako albisteak alde batera utzita joan gaitezen eguraldiarekin. Gaurkoan uztailak 20 hodeiak nagusi orokorrean Nafarroa osoan. Egunaren bigarren partean zerua zertxobait zabaltzen joango da eta ipar osagaiko haizea finkatuko da. Temperaturari dagokionez berdintsu mantenduko dira. Iruñe aldean ere giro hodeitsua. Ipar osagaiko haizea ibiliko da tarteka bizia eta 22 eta 14 gradu arteko balioa emango da. Baztanen zerua oso hodeitsua egongo da, ipar osagaiko haizea finkatuko da, tartea bizia izango dena eta 16 graduko maximak eta 13 graduko minimak emango dira. Bihar Iruñe aldean hodeiak berriro ere. Euri txikia egingo du egunaren bukaerar arte eta ipar osagaiko haize ahul bizia ibiliko da, bolada gogorrekin arratsaldean, temperatura maksimoak asko jaitsiz. Baztanen bihar zerua oso hodeitsua egongo da. Euri txikia egingo du egunaren amaierar arte eta ipar osagaiko haize ahul bizia izango da, temperatura maksimoak nabarmen jaitsiz. Elkarrizketekin aurrera eginen dugu, lehenik eta behin mus kontuak. Bai, Patxi Hartze eta Felix Urra izango ditugu eta dira Nafarroako Mus Federazioaren batzordekoak. Osongi, ikasi duzu pixka bat musean aritzen? Bai, hori. Bai, zertxoait azaldu dizute?
Bueno, bai, oraindik badut asko ikasteko, baina bai, hor daukat interesa. Osongi, hori garrantzitsua da, ez da, interesa izatea. Bai. Bueno, eta bestalde batetik, bigarren elkarrizketan gaurkoan San Ferminekin aurrera eginen dugu. Gaurkoan Anima Naturalis odoli gabeko San Ferminetako kideak etorriko zaizkigu horren inguruan hitz egitera eta bukatzeko zaratak tartean saretik.